Ongi etorri, herri irratiko entzule. Bagera berriko, azken eta meretzuekin eusko ikaskuntzak zuzendu egiten duen saio honetan. Zuzendu, zuzentza, zuzenbidea, justizia, euskara, horretaz, utzi ingo dizuegu gaur. Nolako evoluzioa izan du gure hizkuntzak euskarak justizia mundu honetan. Honetaz hitz egiteko gurekin bi lagun ditu gaur irakasleak direnak, zuzenbidearen munduan makina bat urtetan aritu eta ari direnak, eta beraz hauek izango dira gure gonbidatuak. Batetik eta diogun bezala irakasle moduan edo eta eusko ikaskuntzak zuzendu egiten duen edo bintzat parte hartzen duen Leria izeneko euskal aldizkari juridikoaren arduradun bezala, Itziar Alkorta, ongi etorri. Ongi etorri, bai. Eta abokatu bezala, irakasle bezala ere, Santi Goñi, ongi etorri. Ezkerik asko. Beno, euskara eta justizia. Zertan hasi horretik, Itziar, zernolako egoera ikusten ez gaur egun amala bote prontoan? Euskara eta justiziaren inguruan. Hora bote prontoan diagnostiko bat emateko, nik esango nuke, eta horretaz arituko gara nik uste desente, gaudela konsolidazio momentu batean, esango nuke nik. Ikuspegi optimista batetik gauzak begiratu izateko, nik hori eraldiko nuke. Konsolidazioa. Beraz, barirudi euskarak bere lekua nonbait hartu duela edo hartzear dagoela eta hortikan aurrera gian norabideak eta denak ondo zintatu barko direla? Nik esango nuke, izan dugula hazkunde fase bat, eta agian ari gara gauza asko batera esaten, ez da? Gero zehaztuko ditugu, ez da? Baina eskatzen abiazu, diagnostiko erokor bat zango nuke hazkunde fase bat izan dugula, eta momentu honetan gaudela hazkunde fase horretan iritsi gara esango genuke geldialdi batera, eta geldialdi horretan azeran konsolidazio momentu batera. Nik hori esango nuke gezia gora izan dugu, eta horrein iritsi gara fase eta ziklo vital guztietan, erakunde guztietan, proiektu guztietan gertatzen denez, iritsi gara puntu ertain batera, eta hortik aurrera orain hasi behar dugu oinarriak zinkatzen, agian revizio momentu bat ere bada, eta reflexio momentu bat ere bada, hazkunderik ez dago momentu honetan, eta konsolidazio momentu batean gaude, nire ustez. Bai, ni ziozurekin bat nator. Bai, nik uste dut mundu honetan presente gaudela. Euskara bere presentzia lortu du. Eta orain arte ailegatu ez den leku askotara ailegatu da. Presente gaude. Eta baita ere, ailegatu geha leku hietara duintasun osoz, zertasun osoz, nunbait lan eskerga eginda. Zurekin bat nator. Orain datorkigu momentu bat, esateko, reflexionatzeko, eta baita ere nik uste dut gizartearen gertatzen ari den izlada bat dela, gure egoera ere. Beraz, zurekin, zure zeman duzun diagnostikotzen bat nator. Adirazi da, frogatu da, baginela eta bageala, persona batzuk arduratuak mundu hori normaltasunez ezagutzen dugula, praktikatzen dugula, euskara gure ingan bizi da eta gure izikia mundu hortan, eta momentu da ikusteko gizarte osoak egoera honi, presentzia honi, zepultzen da menedion. Hor gara naiz zure hitz batekin euskara mundu horretan bizi da, egia da euskarak bizia baduela administrazio komplikatu horretan, zuzentza edo zuzenbidaren mundu askotan ilun, sakon eta mardul horretan. Bai, a ber, esplikatu, nire gure esplikatzen. Bai, hor bizi da, horrek ez du zen nahi, bere bizitza horrek ekartzen dula mundu hortan nagusitasun bat edo nolabaiteko norabide bat, hizkuntza honetan egiten dien lanak mundu honetan gertatzen denaren norabidea markatzen duela, hori ez da. Baina bizi da, hor bizi da, presente gaude. Nik esango nizuke arlo guztietan. Baten bat edo hondikan falta zaigu, ez gaigatu. Baina ez presnerik ez dago.
ez indarrek ez dugulako, baizik eta, zuk esan dezu, mundu hau nahiko korapilatzea da, zenbaitentan nahiko iluna da, interes joko handia daude, eta hor beste helburu batzuk, beste interes batzuk primatzen dute. Horrekin topo egiten dugu, baina gehiago da, egoeraren zailtasuna, edo nonbait gizartearen zailtasuna, hizkuntzaren problematika mundu honetan edo anegoteko. Ikus ezagun nolako evoluzioa izan dugun mundu honetan, zuzenbidearen mundu honetan, agian eta ondo baldin baderitu zuen, hasierako sarrera egin eta gero irakaskuntzaren munduan, unibertsitate ezberdinak, zer nolako irakasgai ematen diren euskaraz, zeintzuk ez, historiko nolako evoluzioa eman den, materialak, ikasleak, irakasleak, zenbaitek badakiten, zenbaitek ez, nola dago mundu hori nolako evoluzioa egon da, zira? Begira, gainera, esan dut oso egoki iruditzen zaidara enzuzen ere irakaskuntzak ikastea, ganatuko ditugu eremu gehiago, ez da, izan daiteke beste bat praktika juridiko, izan daiteke beste bat ikerketa, ez da, baina zerbaitek natik ikasten gara irakaskuntzatik, izan ere, hau izan da, zuzenbidearen munduak ikutzen duen alor honetan, lehen da biziko pausoak ematen hasi den eremua. Nik uste dut importantea dela historia pixka bat egitea, ez da ikusteko esan duen legez, nora iritsi garen eta norainoko presentzia daukagun mundu honetan. Ia datu soil batzuk emateagatik, esango nuke, zuzenbidean presentzia, zuzenbidean irakaskuntzan Euskadian presentzia hasi zela 80. urtearen, 80. hamarkadaren azeran. Hor hasi ziren lehen da biziko irakasle banaka batzuk, senti horien artean, Euskaraz eskolak ematen. 80. urtea izan zen, pixka bat Euskaraz zuzenbidea egin zitekeela demostratu zuen hamarkada bat. Egin zitekeela. Eta ondoren 80. hamarkadan hasi ziren 80. urtea importante izan zen, hasi zirelako unibertsitateak pentsatu zuelako, bazegoelako eskari bat behar zirela, zuzenbideko irakasleak euskaraz zuzenbidea irakaz ezaketenak, hor egiten kontratazio, kontratazio fuerte aro bat. Eta horrek iraun zuen 5-6 urtetan. Agian pixka bat gehiago, baina 80. hamarkada kontratazio eta inbertsio momentu bat izan zen. Orduan, iristen gara 2000 bat urte honetara, eta konturatzen gara ez dagoela hainbesterainoko kontrataziorik, horrek geldialdi bat jasan duela. Seguru asko beste faktore batzuk ere eta tartean hartuta, izan ere unibertsitatera ez da inbeste ikasle iristen, halako batean izan dugu geldialdi importante bat, jaiatu eta zeregin handi izan du horretan, eta kontratazioa bukatu egin dira. Beraz, nire bali moduzu, bitarteko humano aldetik egon dira 3 fase horiek. Nik esango nuke, momentu honetan dauden indarrak zein diren esateko, Euskal Herriko Unibertsitatean gara zuzenbide euskaraz irakasten 30-32 lagun. Pure kontratuak izuten dira denbora osokoak eta denbora partzialekoak. Guztira 30-32 lagun, hori biltzen gara. Eta horiek izango dira gure etorkizuneko indarrak ere. Aro nik uste luze baterako. Beste unibertsitate batzuetan izan duen presentzia, deusten esate baterako, pizka beranduago hasi ziren, unibertsitate txikiagoa da, eta izango dituzte 10-12 bat irakasle. Areago begiratuta ez dago ezer. Nafarroako Unibertsitate Publikoan irakasle bat dago, eta horrek lan handia dauzka utzi ezaioten euskaraz eskolak ematen, eta Baionako Unibertsitate Pluridisciplinarrean ere ez dago irakaslerik. Beraz horiek dira indarrak. Eta ikasleen aldetik, momentu honetan guztira dauzkagu 250 bat ikasle, izan ditugu asko ere gehiago, baina ikasleen jaitsiera orokor hori dela eta erdian geratu gara. Agian zuk lehen esaten zenuen modu orokorrean euskararen presentziak beti gorako hilbidea egin duela, orain apur bat estabilizatu egin dela, edo bintzat txoko bat hartzear edo dagoela,
eta hori ere datu hogetan nabarmentzen da, estrikuti evoluzio bat egon da, gero gora bera txiki batzuk oterain gutxi bera bere lekuan edo nonbait aurkitu dezakegu euskara zuzenbidearen munduan. Bai, nik uste dut kontziditu dutela, batera etorri direla bi faktore, bata izan da kuantitatibo gutza, zenbat ikasle zenbat irakasle zenbat diru, nola baita esateko, datu kuantitatibo horretan hazkunde objektibo bat egon da, eta horrekin batera, lehen esaten genuen legez, egon da ere egitasmo guztietan gertatzen den ziklo bat. Hazkunde kuantitatibo horren ondoan, egon da hazkunden eboluzio kualitatibo bat. Egin ditugu hiztegiak, egin ditugu irakaskuntza materialak, ikasle mordo bat egresatu da unibertsitateetatik, euskaraz ondo, jantzita, hor izan dugu, nahi dugu, formazio hazkunde importante bat. Momentu honetan, nik uste dut kointziditzen dutela, batera dutela bi faktore horiek, kuantitatiboki geldialdia, eta baita egin dugunaren gaineko refleksio beharra, gauza batzuk konsolidatu beharra. Nik uste dut hori da nire impresio personala. Nahi baldin oso ni datu bat ere emango izut, nire bintzate dauka beste aldarri bat, hau da, zuzepide praktikan abokatu bezala ari zera izatea. Bueno, eman dituzu datu batzuk, 80. hamarkadan, eta gara jartzen ikasketa hauek, karrera hau, esaten da moduan, ikasketa honek preferentzia handia zeukan ikasleen artean. Eta, bueno, gai batzutan gazte asko gutezean medikuntza, egorrako izkasketak egitea, eta bai gertatu da, gizarteko bolada, gizarteko ziklo izaten dira, ikasle handana, karagarri izan dara, zuzenbideko ikasketak asmoarekin etortzen zirenak, ez da. Eta, bueno, hori, zein da, zeren, profesionek, lanbidonek, bere mugak ere baditu, merkatuan onartzen ditu posto batzuk, lanbide batzuk, eta ziklo hori pasatu dira. Horregatik, badalkagu ere beste aspektu bat kontutan hartzekoan, gu, euskaraz arrontan, aritzen geranok, bestea bezala, jasen izan behar dugu, ikartzea dago, situazio erreala, hori besterik ere, hori ere esan behar da. Eta kualitatiboki nolakoa da, leheno materiala ikatzen genuen iztegiak, zer nolako kualifikazioa dago, zer nolako batzuek diote euskaraz zuzenbidean sartzea ez duela horrek alderik azeleraz egiterekin, edo beti ere, ez dakit ni gutxego baloratu azete dagoen, kualifikazioaretik bai irakasle, bai materiale, bai ikasle, eta zuek mundu barruan egon, nolaka dela uste bezuzen? Holako irizpide bat entzuten da, bai. Ni gauza bat esango nuketa da, guk irakaskuntza munduan aritzen geranean eta euskaraz aritzen geranean, gure ikasleek derrigor erabilibat dute erderazko testuak, erabilibat dute derrigor erderazko legeak eta balio ofiziala erderaz dauketena. Beraz, ni batzutan esaten dut formazio aldetikan besteak izainona gutxi izutiko dute, zeren guruk esan datua euskera esaten baligu, eta haiek hori ulertu behar dute, irakurri behar dute erderaz, eta gero berri guri gai horri buruz euskera zenantzun behar dute, eta gero gai ulertu dute. Beraz, zentzu hortan nik ez dut ikusten inolako zaizasun, inolako gutxiera edo balio gutxiera dagoela hizkuntza baten zinbestean egindako ikasketak. Noski, arlo guztietan egongo dira irakasle honak, irakasle txarrak, ikasle honak, ikasle txarrak, langile direnak, autozko jadiran, denetarik egongo da. Baina, niztiot nahi, euskerazko lerrotan aritu diren ikasleek badaukatela, nahi izan badute, eta nunbait ondo landu izan badute, badaukatela nahi egoki bat lanbide honetan, profesio honetan aurrera zeratzeko. Bai, esatu baterako, jendeak agian ez da oso ondo ulertzen, eta nik uste dute alde horretik perjuizio txiki bat ere egon daitekela, baina, onar dezagun ez dela oso ondo ulertzen nola egin ditekeen zuzenbide euskeraz legeak gaztelerazua daude, ezta? Nik uste dut hor bereiz egin behar direla gauza batzuk. Gauza bat da legeak zein hizkuntzatan dauden, egon daitezke gazteleraz edo beste erraretan, egon daitezke ingelesez edo frantsesez, lege horiek iraztatzen ditugu. Beste gauza bat da horien gaineko gogoeta, horien gaineko refleksioak hori egiten dugu guk,
lege horiek aztertu, zein hizkuntzatan, zein transmisio hizkuntzatan egiten den. Eta hori euskaraz egiten da. Gure klase bat izaten da, legezko testuak dauzkagu, normalean gazteleraz, lege horiek irakurri egiten ditugu, eta alako batean salpa linguistiko bat dago, euskarara, eta horiek euskaraz azaltzen ditugu. Alegia, bi hizkuntzak elebietan aritzen gara, salutasun bat daukagu batera eta bestera aritzeko, eta egia esan, interferentziarik ez dago, ohitura kontua da, besterik gabe. Horretuzeko, ingelesezko klase bat euskaraz ematea, gaztezko klase bat euskaraz ematea, ez dago alderik, eta? Orduan, nik horrezimarratuko nuke izan ditek handuen zerbait, eta da, gure helburua ez da, jurista euskaldun utxak sortzea, gure helburua da jurista elebitasunean jarritako juristak sortzea. Gaitasun linguistikoa bi hizkuntzatan dauzkaten, nik uste dut horrazi behar duela pensatzen bi hizkuntzetan baino gehiagotan dauzkatenak, Europar Batasunean gaude, Europar Batasunean beste hizkuntza batzuk derrigor jakin behar dira. Hemendik aurrera izango ditugun testuak gazteleraz gain beste ergaretan egongo dira. Orduan, behar ditugu ele askotan jantzitako juristak. Nik uste du gainera objetiboki bentaja dela gure gizartean badagoelako estari bat ez bakarrik gazteleraz, baizik eta euskaraz ere erantzun dezakeen norbait. Bezero bati eta ele bati dena delakoari. Guk eleiletan gutxienez formatzen ditugu, ez dele bakar gaztean. Nik uste hori azpimarragarria dela. Eleiletan formatu eta horrek badu agian gero bere reflejua edo izpiluriko bat du gizartean, eleiletan formatu bai agian esan daiteke gainera kontzeptu guztiak barrurago esartu izaketela, leheno sentizionaren hildotik, hizkuntza batean azaldu, bestean irakurri informazioa jaso eta berriro aurreko horretan azaldu edo garra azaldu, azkenean horrek erakusten delako jakin eta ikasi edo ulertu egin dutela, ez? Baina horrek badu gero horrengo gizartean baldago mundu honetako abogazia eta euskaldunik hor badago agian gatu gehiago izaten ari nez, baina euskal abokatuen talde hori, eta ezakit, euskarak badu bere presentzia hori gizartean. Bueno, nahi bali mazko zartzen dira beste gai baten, eta da, hori praktika nola erabiltzen da, onartu iten da gai, nola onartzen da gai, bueno, nik esango dizut eta arrazoi emango nioke zendean izaten duna, alparikako lan egiten dugula batzutan, hau da, bai, formazio daukagu, formazio hizkuntza ere ezagutzen dugu, baina gero praktikara juten geranean, badaude arrazoi batzut parte, esaterako, jende eginaren interesa gaiak askar jonditezen, kontzeptu famatu hori zigurtasun juridikoa, eta gauzako oso zehatz eta oso parte egon behar diela, eta hori gizartean irizpide bada. Beraz, gu arrokorren kontrare topo egiten dugu, hori egila da. Gero, formazio hori badago, nola baiteko masa kritiko bat badago, baina gero praktikara jotzen dugunean, gizartearen nola baiteko mesfidantza aurkitzen dugu. Eta, badagola, inertzia bat, oso inertzia urtetako, oso inertzia potente bat urtetako inertzia, eta inertzia horren aldaketa oso zaila daukagu. Alata guztiz, tokatzen zaigun eguztet, elkarrizketa honen hasieran aipatu duguna, aspektu hori, komunidad hori pentsatzea, oin dola, 15 urte, zein helburukin edo asmorekin hasi ginen, prozesu honetan, nora iratu dira, eta, oin, zuk aipatu duzun aspektu hori, edo gizartean ezabatzea presentzia hori, ze nola bidartu behar duen. Hor, auketzen da gizartean, noski, gizarte plural baten, interes askorekin, jende askorekin, irizpide askorekin, eta hizkuntza eta zuzenbidea den hori dagokigu, ezin dugu patartu eta elkarrekin bizigea eta harremanak ditugu, ezta? Beraz, noski harreman horiek hizkuntza baten egoitzen ditugu. Beraz, oin, lortu behar dugu reflexu baten bitartaz, barnenatu dugu era, denok barnenatu behar dugu egoera. Nunbait, argontan, profesionalki aritzen gehanok, irakasle bezala, edo abokatu bezala, eta badago beste persona batzuk, aritzen dira profesionalki, baina beste hizkuntza baten. Eta ezin dugu mesfidantza gularten mesfidantza sortu hizkuntza bat edo beste erabiltzen dugulako. Orduan, nik formula magikorik ez daukaz, proposamen batzuk egon daitezke, eta egingo ditugu. Baina, oain da momentu importante bat, honi airatu beha, hau praktikatu egin behar dugu, ez du bakarrik erantzea ikerketarako, edo bakarrik ikaskuntzarako erabilera, eta orain gizarteari bota behar dugu erronka, ezta? Zertan pelota bota behar dugu.
Eta hori zer egiten dugu. Hemen gaude denok, hemen zoetezek, hemen gaude denok gaude hemen. Egoera hau da. Tresna hau prestatu dugu. Erabiliko denon artean denon onerako eta hizkuntzaren onerako, denon onerako dela, nola, galdera hau. Nik esan nuke, hor, esan duzunaren arian, hitz bat badagoela mundu juridikoan asko erabiltzen dena, da ziurtasun juridiko formatua ez da. Azkenean, jendik aipatzen duen mesfidantza hori, mesfidantza horren erroa hor dago. Jendeak dirua jokoan duenean, kartzela zigorra jokoan dagoenean, ez du azalkeriatan ibili nahi. Jakin nahi du, benetan gauzak ondo egingo direla, talden guztia egingo dela, eta ziurtasun juridikoak horrekin zerikusia ere badu. Garantia batzuk behar ditu hiritarrak. Kontuan hartu behar dugu, euskarak hori eman nahi izan duela zientik dien epe horretan, 18 urtetan. Euskarak tradizionalki ez du tradizio juridiko idatzirik izan. Ez da konservatu, eta seguru asko dauden testuak baino gehiago ez dira egongo, nahiz eta atxilategietan bilatzen hasi. Pentsatu behar duzu ordea, katalanak, esatu baterako, lege testuak ertarotik dauzkala katalanean idatziak. Badauka, nolabait esateko tradizio bat, badauka jendearengan konfiantza bat, badauka ziurtasun hori, hizkuntzak ziurtasun hori ematen duenaren berme edo garantia bat. Euskarak hori 18 urtetan lortu izan du besteetan prozesu historiko milenarioak direnak. Agian asko eskatzea ere bazen. Orduan, zantik hain grafikoki esaten duen horretan hemen gaude denak, sortu dugu tresna bat, tresna jaio berria da, ez dauzka 1000 urte, 18 urte dauzka, ikusi behar dugu benetan hori aztertu egin behar dugu, ikusi behar dugu non dauzkagun arazoak, hasi behar dugu frogatxikiak egiten, epaitegietan eta bat, hasi egin behar dugu, hasi beharra dagoeneko, probat egin behar dugu tresna hori, eta iritsi behar gara ziurtasun juridiko hori ematera. Hori errazagoa da ikasgeletan. Ikasgeletan nolabait laboratorioak dira, eta ez dago ez da jokoan ikasleen azterketaren pasatzea besterik. Baina gero gizartean testatzeko orduan diferentea da. Horre ziurtasun juridiko hori hemen egin behar da. Beraz, ulertu ezaket, lehena dosentik izatzen zuen norabide hori, egin behar den norabide hori zela jamak gizartean, ohitura genuela, batipat, justizio administrazioan, erderazko, gaztelerazko hartu eman bat izatera, azkenengo bi hamarkada hauetan tresna hau sortu egin dizute, euskarak badauka aukera horre egoteko, eta orain, bai agian profesional, baina baita gizartearen, nik ezakit, helburua edo behintzat euren autua dela tresna horri etorkizun bat ematea agian hartuman horietan, Bai, esaterako, galdera bat egin egiten izuri. Zu testamentu egiteko zen, euskaraz egingo zen duke, aberderaz? Pero oraindik egin beharriz ez izan da. Bueno, testamentu egiten da. Hori da nun baita aldera, ez da? Orduan, azkeneko hori urte arte, edo almandezagun azkeneko 10 urte arte, hori da, inori ez izan okurritzen, esaten ez du, testamentu egin dut, beraz, sakatu darik, arderak egiten dira testamentuak. Ez, gaur egun, badezu notario bat, eta notario horren gana eta testamentu euskaraz egiten dizu, hizkuntza bakarrean, eta hortzarako badago notario, eta gainen zaren osoarekin, garantia juridiko guztiekin, garantia, eman dezagun ere, hizkuntz garantia guztiekin, pertsona prestatu eta bat, orkarri marka bat, prezipat, baino gehiago. Merkatan sozio bat sortu nahi dezu, edo fundazio bat sortu nahi dezu. Eta zaten dezu, hizkuntzatan egin dokumentu dugu. Euskaraz egin berdin dezu, euskaraz egin dezakezu, ziurtasun osoarekin. Ez da problema, hor dago tresna. Baina, alata guztiz, hori, ez dugu, ematen, egiten zaigu, behar ez dugun aukera bat, ez da, nola badago beste aukera, beste aukera egingo dugu. Zuek mundu horretzen zaudetela eta herritarrak nahiko, konfidantza gutxi dugu horrekiko, beldurtiak gara pausuri ematearen aurrean edo eman behar dugunean. Ez da, gertatzen dena da, eta nik uste, gertatzen dena da, ez da jakitzearena, ez da, baizik eta, nola esango nukeni, oiturak aldatzea zaila da.
da oituren aldaketa problema, besterik ez da. Eta baitare, behin testamentu euskera zitzen desunean, pensatzen ez eta horren ondorio zeintzu dira. Nola, oain ditan, oso testamentu gutxi india euskeraz, eta gero oso gutxi gabelitu epaiteki baten, jatorrez egindako testamentu batek problema batzuk ekartzen baden badeto, oain ditan hori epaiteki baten ez dugu diskutitu horren zeintzu dira etorkizuna, zeintzu dira ondorioak. Ez dakizkigu, beste modutan, baita dakigu zeintzuk izan dian, eta nola diskutitzen dugu egunero, kastenez egindako testamentu egin, ezta. Beraz, nik uste, jendearen edo gizartearen konfidantza lortu behar dugu, eta jendeak somatu behar du, bai, normaltasunez, egin daiteke da, baina, zuzen bidea zentzortan, etorkizunari begira dagoen zientzia bada. Zer gertatuko dan eta zerbait gertatzen danean zintzu dira ondorioak, ez da? Berazko, mundu ontan mugitzen gara, hola jokatzen dugu. Nik esango nuke, presarik gabeko mundu bagea da, puntako zientziak eta puntako aldaketak eta modak eta olako gauzak egiten moduen, ez da? Gu ez gu presarik gabeko jendeak eta, bueno, etorriko da. Ditugun entzulei, Santi Zerra zen ozeniak edemagun, eurek egin barrutela testamentu hori edo eurek hartu barrutela hartu da bat administrazioarekin, notario batekin, zer mezu bota. Lasaitasun eskuteko, aukeratu, eta ikusiko dute, nola, notario hori, edo profesional hori, edo bere kasuan, zerbait epaite egiten epaile bera, edo idazkaria, edo notaria askotan, egoten dio ofizial batzuk, benetan klientela, behaiekin daukate harremana, eta ikusiko dute nola, lasaitasun osoz, gungoria, espresatuko dira, ulertuko ditela zer nahi duten, eta bere problema konponduko dutela, soluzionatuko bideratuko dutela, ez da? Beraz, ez hartu ardura, ez zentzu baten ez beste, maizik eta lasai guteko, eta lasai direzteko guzak normaltasun, nik plantetzen dudana da, egoera, ezagutu behar dugu egoera daude. Eta egoera hau, suposatzen digo, euskeraren presentzia lortu dela. Ni bakarrikan horren testikan izan nahi dut, bada hola. Nik ez dut egingo olako, erabilizatu hau beste baino behago, ez da problema hori, situazioa hau badaukagu. Erabilinei baldin badugu, erabilizatu ze abidurakin, ze garantziekin, hori denon artean erabaki behar dugu. Eman ezagun, guraso batek sekretariak zertatu baten kasuan, ezta? Eta, bueno, baditu zenide batzuk erralduna dienak, dira euskaldunak, eta testamentu egin nahi du. Orduan zer egiten du? Bueno, izadek berak inpiezaken, kezkatxo bat, baina izan behar zaio, ez kezkatu. Zeren, iltuko duzu froga oso da, hizkuntza baten zein bestean ondorioak berdinak izango dira. Baita ere esaterako kontratuak egiteko. Bueno, bi aldeak euskaldunak baldin badia, inolako problemik ezabe, kontratu euskera egiten dute, eta egiten ditugu, eta nonbait abokatu nontagotan, baitugu formularioak, eta baitugu baita demandak ipintzeko, formularioak eta bideak, hori dena aurrera eramateko. Inkluso, momentu honetan, soluzio bide bat ari dira aurkitzen, eta da, esaterako dokumento publikotan, bai administrazioa bizutabeko testuak egiten du moduan, arlo pribatuan, baikasutan ere, bizutabeko testuak egiten ditugu. Badakigu, neketxuago dela, garestiago dela, hori dena badakigu, Baina, bueno, izan like, ez ezaten dela, soluzio bide optimo bat, izan liteke, soluzio bide bat, bueno, onartzeko kontratu baten partean izaudenean, eta denak hizkuntza euskera kasuan, edo, erabiltzen edo, bueno, egokia dela estimatzen zutenean, orduan aukerizatzea bi hizkuntzetan. Inkluso, badaudela aukerak egiteko testuiek eta esatzea, bueno, begira hemen euskarazko bertsioa indarraituko du alde hauen artean, eta erderazko testua edo gaztenazko testua indarraituko du beste batzuren artean. Hor, jokabide haundi badago. Eta hori, galdetzen baiazu, jendeari izango nioke, nahi duena egin dezala. Baina normaltasunez. Bukatzeko egian praktikaren edo esparru honekin, zernolako zuak gena ditu azarela gabentzat mundu hori gehiago zabaltzen ez dela, zernolako datu edo jendeak hartu du euskararen parte hartze hori, jendea haritasunak erizienak mundu horretan sartzen? Bueno, grafikoki esan da ez. Oso gutxitzen egiten ditugu gauza hauek. Indikan, iaia, laboratorioko gauzak, nik ez datu bat emango izut esaterako, epaitegi baten honi horrezko deklarazio bat aurkeztu denit, esan baita zintzu da persona batzen edo zintzu dien izendatzeko, eta prozedura hori
gazteleraz eginda, gutxi gora bera, 3 horietan egiten baldin bada, euskaraz egiteagatik itzulpen prozesu guztia epaitegi barruan izan da, gutxienez urte bete bat, edo urte bat baino gehiago, irauten du. Eta beraz, gutxitan erabiltzen dugu. Ez da erresa, intzatzen dutan, baina, erabiltzen dugu, gutxi baina erabiltzen dugu. Venga, ondo baldin bagiritzute, musikari tartetxo bat irekiko diogu, berak ere, bere aukera duelako, eta normaltasunez gure saioan parte hartu hori duelako, eta berela. Ari ginen bada, euskararen presentzia, praktikan, alegia gizartean, hartu emanetan, justizia administrazioan, testamentoren adibide hori pini dugu, baina mundu honen barrenean, okertzen dima gaude itziar, gizio zabiltza, arduradun bezala, eleria izeneko aldizkari batean. Gaur egungo gizartzen eta baditugu aldizkariak gauza guztietarako. Eleriak zin funtzio betetzen du? Bai, eleriak hain zuzen ere betetzen den funtzioa da zuzenbidezko ikerketa edo ikerketa juridikoa bultzatzea, ezta? Igual egin beharrena garen da bizi, esan ikerketa juridikoa zer den, zen badakigu zer den polimeroetako ikerketa edo klonazioaren ikerketa, baina ikerketa juridikoa batzuentzat ari garri izan da. Zer da ikerketa juridikoa? Ez da jogu oso ondo zer den, baina gutxi gora bera izan duten ez praktikan gaudenok, batez ere teoriaren munduan bizi garenak, egiten ditugun proposamenak, bai praktikak, bai legegintzak, bai administrazioak, zuzenbideak zuzentzen dituen eremu horiek hobeto funtziona dezaten. Aztertzen dugu zuzenbidearen hizkuntza eta ikusten dugu zer gauza hobetu behar diren, zer gauza aldatu behar diren, sugerentziak egiten ditugu kanpotik, eta gure bulegoetatik, unibertsitatetik, teoriaren mundu horretatik egiten ditugu praktikaren mundua sugerentzia batzuk. Hori izango zen nagusiki ikerketa. Ideiak sortzea, proposatzea hobekuntzak, salatzea okerrak, eta bat. Eta zer egiten ditute sugerentzia edo iratupizun horiekin, gizartean agian positibak izango dirazekeen gauzak, autuak aipatu, eta gero horiek praktikara eraman edo... Bai, adibideak jartzeko, gure artean ikerketa esaten zaio, paitegiek ematen dituzten sententzien komentarioari, ezta? Alegia, 3 edo 4 sententzia daudenean zentzu batean, esaten dugu horrek precedentea edo doktrina sentatzen duela, eta hortik aurrera epaileak gauza berdina esan beharko lukela. Guk aztertu egiten dugu hori eta esaten dugu, guk uste dugu erabaki haguna dela honengatik, edo uste dugu erabaki honek beste hona jo beharko lukela, zeren honen ondorioak hauek izango lirateke, eta bar. Askotan gertatzen da praktikaren munduan dabiltzenak aztirik ez daukatela, egiten dutenaren gaineko reflexioa egiteko. Guk egiten duguna da, bereiek egiten dutena ikusi, legeak aztertu, epailearen erabakiak aztertu, administrazioaren ekintzak aztertu, eta ikusi egokiak ziren ala ez gizartearen zako. Gutxu gara bera hori izango zen ikerketa. Eta lan egin dela burutzen dizute, zenbat laguntza zaudete, aldizkari horrek gero zer publikatu egiten du, zuen ondorioak, edo nola funtzionatu egiten du, ezakit kazetari gana ditu, baina bai agian transmisio lan hori, aldizkaria gero dikertu edo ateratzeko. Egia zen, orain ezaten egin zena da ikerketa orokorrean, edo zein ikerlarik hori egiten du. Eta bere lana, bere emaitza, izan daiteke 20-30 horriko artikulu bat, izan daiteke gai monografiko baten inguruan, edo izan daiteke liburu bat idaztea, ezta? Guk uste dugu, behin irakasleak formatuta eta euskara tresna bezala erabili izan da, importantea dela, ez bakarrik irakaskuntza egitea, baita ikerkuntza egitea ere, gure bizitza unibertsitariaren alor importante bat delako. Eta hori ez genuen inongo fororik hori egin alizateko euskera. Eta hortik sortu zen, unibertsitateetatik sortu zen, hori eskaintzeko gogo hori. Ikerketa hori, esan dugun hori eskaintzeko behar hori. Ideia hau, 1985 sortzen da, eta pentsatu genuen egokien azela ideia hau aurkeztea eusko ikaskuntzan bertan. Izan ere eusko ikaskuntza baita
Euskal Herriko lurralde guztietan implantazioa daukan erakunde bat, unibertsitate guztietara iristen ginen, honen bitartez, Eusko Ikaskuntzaren bitartez, eta egokiena hori iruditu zitzaigun. Orduan egin genuen izan zen, aldizkari guztietan egiten den legez, erredakzio batzorde bat sortu, zeinak erabaki egiten duen zein lan aukeratuko diren, aldizkariak nondik nora joan behar duen, eta bertan sartu genituen unibertsitate guztietako teorikoak, euskaldunak noski, eta baita praktikako jendea ere. Hor, ibiltzen hasi ginen, gure kezkak genituen, izan ere, esan dugun zenbakietan gaude, eta hori masa kritikoa ote den ez dagoena ingarri. Baina, hasi ginen pizkanaka, zuhurtasunez, urtean bi aldizkari kaleratuz, ideia batzuk oso ideia interesanteak sortu dira, jardunaldiak sortu dira erakunde horren inguruan, eta momentu honetan, 2010 urtean, 7 ale ditugu kalean. Beraz, jendeak idazten du eta jendeak irakurri egiten du. Beraz, evoluzioa nolako izan dela uste dut positiboa, arizten genuen, Euskararen presentzia justizian, azkenengo bi hamarkadetan, gorakara bateko izan dela, horrein bere estabilizazio puntu hori lortu egin duela, eta hor dagoela tresna gizarteratzeko, zuen kasuan evoluzioan zerako izan da, handikan gorakatu arte, ez izabete, ez egin nire umea bestela ikusten duelako, nik guztet azten ari dela oraindik. Bankagula aukera, gero eta gehiago ezagutzen da, gure artean, oso mundu espezializatua da noski, gero eta errazagoa da, artikuluak eskuratzea, hor badago guretzat, gure lanbidean oso importantea den zerbait, eta da aldizkariak duen hori hartzuna. Zuke, 3-4 hilabete, gehiago badamak izkizu zerbaitetan buru belarri pentsatzen nahi duzu zure ideiak alik eta hori hartzunik handiena izan dezan. Horren aukeratu egiten duzu aldizkari honetara, bidaliko dut, beste aldizkari honetara bidaliko dut, eleriak duen hori hartzuna ez da handia. Beraz, hor, erabakitzeko orduan ikerlariari motivazio bateko atraktibo batzuk eman behar zaizkio, bakarrik euskaraz idaztearen nahi duzu ekintza simbolikoa. Eta horretan ikustu dut, bai, oraindik ere azteko zantzuak ikusten ditu dela, gero eta errazagoa baita artikulu horiek lortzea. Lehen egin behar genuen alegin ikeragarria, legat betutzeko, orain ez da hainbesterainokoa egin behar. Zergatik aldaketa, zergatik eta errazagoa orain artikuluak jasotzea? Lehen esaten genuen kolektibo hori, irakasle euskaldunen kolektibo hori, hazi eta hain zuzen ere konsolidatzen ari delako. Gure karrera universitarioan iristen gara momentu batera non funtzionalizatzen garen, zentzu honean, nahi dute lortzen dugu posizio bat non gure egin beharra den ez bakarrik eskolak ematea, baizik eta baita ikertzea esan dugun zentzuan. Eta nik uste dut irakasleko euskaldun kolektibo hori ari dela puntu horretara, heldutasun puntu horretara iristen. 30-35 urte inguruko jendea gara, eta horretan orain buru belarri sartu nahi duguna. Euskaraz, gaztelerak eta albadugu beste hizkuntzatan ere publikatzeko aukera daukaguna. Nik uste horregatik dela talde kolektiboa bera heldu delako kontu horretara. Eta gian pixka bat borobiltzeko guztia, nolako aldizkari hori, eta maila, zenbat horri alde ditu. Aldizkaria diseinu aldetik oso rompedorea da, gu juristak oso konservadoreak izaten gara, itxura aldetik behintzat. Juristak konservadoreak zara? Ez juristan dara beltzen eta zuri jantzitza dela. Itxuraz, gero barrutik ez da denetarik egongo da. Ez oso polita aldizkaria. Ez dauka jantzu dazu, baina oso politena. Eta barrutik dauzkagu atalak, ez da? Aldizkari guztiak bezala. Dauzkagu gaiak, dauzkagu hizkuntza zuzenbidea, gauden idiosinkrazioan beharrezkoa zen, egiten ditugu kronikak, egiten ditugu guk egindako tesien erlazioak, hori oso importantea da gure munduan, jakitean nork zertan ikertzen ari den, osorituak eskaintzen dugu, zein lege berriak era diren, praktikaren munduari zuzendutako epaien komentaketak egiten ditugu, eta azkenik badaukagu hor ideia bat nik bereziki maite duena, eta da klasikoen itzulpenak. Alegia, gure mundu horretan beste dozein eremutan bezala badira testu batzuk nolabait esan da sortzaileak direnak, ideien sortzaileak edo bultzatzaileak direnak, ordura arteko
pentsamoldea aldatu dutenak, eta testu seminalak direnak. Eta egin duguna izan da testu horiek aurkitu, adituei eskatuz, zuzenbidearen filosofiako adituei eskatuz, izango dira 20-25 bat testu, eta ale bakoitzean eskaintzen dugu hizkuntza originaletik egindako testu horien itzulpen bat. Saiatzen gara, testu originalak ez daitezela gaztelerara dagoeneko itzuliak izan. Izan bezala balore gehigarri bat gure eskaintzak. Eta asmoa daukagu klasikoen eta hori osatzeko, klasikoen bibliotekatze importante bat izateko euskaraz, gazteleraz ez dagoena bere. Hori izango izateke besteak bat alero eskaintzen duguna. Lan hori egin gabe, pentsatzen dut, baiten gabe, historiko edo bintzat klasiko diren horiekin ikasten eta gongo zaretela ere, zuentako ere aberazgarri izango dela. Dudari gabe, ez bakarrik ikasi, gainera sortzen ari gara korpus terminologiko bat guretzat oso importantea dena. Nola baita esan da batek bere eskolak ematen dituenean horrek daukan oi hartzuna bide batekoa da. Horrela, foro bat sortzen duzunean non ikasgari bakoitzak testu komentaketa egiten duen batek berdin zait. Idazten duen leku berdinean sortzen duzu gune bat konparatzeko guk erabiltzen batak eta besteak erabiltzen ditugun terminoak eta bat. Eta sortzen duzu korpus linguistiko bat. Hori zain entzuzen ere aldizkariaren helburuetako bat. Hizkuntza normalkuntza horretan, ziurtasun juridikoa eskaini behar duen hizkuntza normalkuntza horretan aurrera pauso bat egitea. Eta, hori zarretaratzen behar duen, Hori da. Korpus terminologiko hori edo entzat jarri da pizunaka egikaritzen edo eraikitzen, eta zein da agian terminologiaren ikuspunturetatik topatu daitezkeen arazotxoak, pizunaka jarra zaila borobiltzeko zein dira agian hizkuntza arazoak mundu honetan, orokorrean egin da. Bueno, mundu juridiko oso mundu zehazta da. Beraz, termino bakoitzak gure ebabideran ezan nahi konkreto, erabat konkreto dauka. Beraz, azinean lan hontan helburu horrekin bilera asko, topaketa asko, testu proposamen batzuk egin genituen. Nonbait, aritu ginen, zenbait urtetan, eman dezagun, ondola sortzik, amarurtetan, aritu ginela, terminologia, oinarrizko terminologia eman komun bat bilatzen. Denok, mundu enten aritzen ginen, denok onartu genukena. Inkluso, nik esan genuke batzuk, asmatu edo zazi asmatu ginen duen, nonbait, zirenak, baina erabiltzen hauetarako ez dira, handikartu, eta hori sinisten ditugu. Erabiltzen ditugu, eta gaina, ezaten dugu oso garbi, horrek izonek, hau eta zentzu honekin erabili behar, eta oso garbi ikusten dugu. Eraz, zentzu horretan ikusten dira, ez esango lana porobilduta dagoela, baina oso horretan dago bai. Eta baliokidetza, testuen arteko baliokidetza, eta konzeptuen arteko gardintasuna, erabilpenerako, nahiko lortuta dago. Lortuko dira, konzeptu barri batzuk, baina, esan dezagun, momentu honetan, pozik egon behar gara, zentzu honetan. Gu ez gara bakarrik konten aritu, bezik eta beste usteek eta instituzio batzuk, administrazio berak, idapek, adaudela, instituzio batzuk, arduron bi hartu dutela argonetan, eta lehen aipatu duguna, tresna badago, eta guain norbaitek mundu hontako edozein konzeptua idazteko hitz egoki bat bilatu behar baldin badu, aurkituko du, eta denuk ulertuko du. Horrek ezin nahi du, orain 10 urte, 15 urte, agian hitz hori ezin aurkitu genezakeela? Bai, hala da, aizaterako. Nire berri batzu, izatu edo beste esango dizukenik, esaterako, eraikin baten daude elementu batzuk abertu dira, elementu privatiboak eta elementos privativos, elementos komunes. Eta, argontan sartu ginean, eta nola esaten dugu, eta, zire baten proposamen batzuk ingiritzen, eta proposamen horiek guk gure klasetan, gure izarbait idazten genuen, proposamen horiek erabiltzen juten ginen, eta momentu enten, konforme daude, ze itzulpena lortu dugun den artean, hori izateko. Beraz, zailtasun, eta problematan, horri buruz,
ez da idazten, beraz ez bazen idazten, norbaitek idatzi batzu deniko eta nire, hori da problema, eta nubait, oain, lehen esan duguna, tresna badago, eta erabili dugu, eta hori irakurtzen dugunean, konforme gure, eta badakigu, privatiboa da mankomuna zer lan. Gari gabe lan eskerga, mundu honetan zaudetenok egin dutena, baina diozu beraz, elementos privatibos, elementos komunes, nola geratzen zaizkigu orain, euskara? Bueno, elemento privatiboak eta elemento mankomunak. Hor badago iztegi bat, nik uste hor azeran lan handia egin zuen eta lan jarritzen duen eta da usteiko iztegiak hor erabaki horrak izan dira. Eta bigarren erakunde bat ere badago, eta da IBAP ACAE administrazioaren munduko euskara lantzen duena. Hor nik aipatuko nuke agian entzuleari interesatuko zaio, lehen egiten hemen reflexioaren aritik beste hizkuntza handiago batzuk, badaukatela tradizio bat, juridikoki aritzeko euskarak ez daukana. Eta administrazioaren mundutik gogoeta bat eginda, hain zuzen ere hizkuntza juridikoak dauzkan berezitasunak aztertu gero itzuli ahal izateko, ezta? Eta azterketa horretan esan da hizkuntza juridikoak ez bakarrik zehaztasuna bilatzen duela, ezta? Agian funtzionatzen du ere muga batzuk jartzeko. Beste modu batera esan da, bai abokatuek eta bai juristek erabiltzen ditugu hitz batzuk beste inork ez ulertzeko. Askotan beharrezkoak ez direnak. Horri esaten zaio teknolektoa. Gizarte batean, persona batzuk medikoak ere gauza bera egiten dute. Ez da neurri batean, ez da zentzifikatzen ari nahi. Guk bakarrik ulertzeko, eta beste donor zerbait egiteko gure bitartez pasabiari izateko hitz batzuk erabiltzen dira, tekniko batzuk. Agian beharrezkoak direnak eta agian hain beharrezkoak ez direnak. Horrein agian ulertu ezaketez, kafetariok edo askotan, zeratikan mediku edo abokatuak maila batean eta kakotxantzan gorrotatzen ditugu, guk transmisio egin behar baldin badugu eta zuek zeuen ere muan, zeuen hizkuntza eta terminologi propio baldin badakazutea, jai, Orduan, hain zuzen ere, esaten egin zen, administraziotik eginda oso reflexioa ausarta. Eta esan da, bueno, administrazioak hiritarrak zerbitzatu egin behar ditu. Eta horretarako hiritarrak ulertu egin behar gaituzte. Zergatik ez gara zilatzen azeratik hizkuntza errazten, hizkuntza ulerterrazagoa egiten, eta gero itzuliko dugu oso zale gaita hizkuntza gongorino bat itzultzea. Asko zere errazagoa da hizkuntza apal bat ulerterraz bat itzultzea. Eta hau berez Ingalaterratik egin reflexio bat izan da, administrazioaren eta justiziaren demokratizazioaren inguruan, horren arian, hasi dira horrelako reflexio bat egiten itzulpen juridikoa errazteko. Eta honek nik uste dut oso garapen interesanteak, oso desarrollo interesanteak ekarriko ditula etorkizunen terminologia aldetik euskaraz ere. Bueno, nik uste dut gutxi gora bera borol bilduta, agian geratzen zegula saioa, azkenengo hitzauekin, eta pixkanaka amaitu garen azitzen garela. Eta beraz, militok aurrera doazenez, amaitu nahi garela. Zuzenbidea, zuzentza, euskara, justizia, administrazioa, irakaskuntza, terminologia, ikerketa, elegia, makina bat gai, horretu edo jarratu egin ditugunak, oso temerezkoetakigu nola oskatu, eta horretik enezen dakoaren bildotikan, izkia zankorta jarretu horrelerian lan da lan. Bai, jarrik asko. Goni, zeuride ezkerrak eta ia zodok ere auzerik badakazuten evoluzio horretan, euskararen evoluzio horretan, azkenean praktikan eta gizarteak euren testamentuak euskaraz egiteko aukera hori edo ikustea, egia badakazuten. Bale, eta nire zen arte.
indarrarekin hasi eta indarrarekin amaitzen ari gara gaurko saio hau. Zuzenbidea, justizia eta euskararen evoluzioa, involuzioa ez baita egon, azkenengo 2 hamarkadetako evoluzio hau aztertu egin dugu hemen gaurko 2 gonbidatuekin, Xantirekin eta Itziarrekin. Beraz, jakin bezazuten, datorren azkanero izango garela hemen zuekin, beste gai diferente berri, baino gaurkotasunezko batekin. Ordura arte izango da, eskerrik asko, gurekin izateagatik, eta bera, urren artean.